Ba, e, ne? baina. Ne irrateak flipatzit. Asi que, bueno, da, oso gauza, daukago harreman oso kuriosa, porque irrateak flipatzit, baina liberen ez zuten zuten. E, oso gauza den zait, irratxeioak egitea, e, irratxeioak e, egin nitun lehenko aldi, txikitan, mitiko ikastelakin, eso ikastelako, eee... Eh, ekimen moduan edo jutentzeala e, irratira eta pues nintzen txikitan oso, oso oso, txikitan eta gero e, oain dela ia hogei urte egin nun e, lehengo irratxeiga eta gero ego naiz ba, leku ezberdinetan irratxe ezberdinak egiten oso pelaburrez egia esan baina e, hori da gaur hemen egotaren arrazoi nagusitako bat porque e, nire herrian ez zegoen irratirik, eta ez zegoen irrati librerik, oza, sea, nik txikian nintzenean, ba, zegoen tximua irratia, baina e, behin nazten jun nintzela, pues ez nuen ezagutu irratirik, e, eta nola ibiltzen nintzen beste herrietan e, irratietan e, saioak egiten, e, eta asko flipatzen zian, esan, joe, nik nahi tegin. Eta junintzen pixkanaka-pixkanaka urteak Osa, urteetan zehar, materiala lortzen, e, aliketa autonomoen izateko e gauzak egiteko. Eta... 2000 amaikean inun tutorial bat, interneteko irratiak nola egin, zaki zer, eta bueno, junintzen pixkanaka, pixkanaka, eta hori izan zan, interesa piztu ziana e streametan, eta kristo e kresto guzti honetan nik beti antziatu nahi, oza, beti antziatu nun nori, nere etxetik eta nere kontrolpean egin alizatea. Orduan, eh, ezakit. oso berezi bizitzen dut irratia. Naiz eta entzuten, bueno, entzuten dut, egia, egia, entzuten dut, iru erregen maia. Iru erregen maia, iastero entzuten dut. Eh, da Euskadi Irratiko kirol programa. Hori askotan entzuten dut, porque eski que asko uste den zait, eiru erren maia. Lehen bueno. puntua. Autoan sartu eta irratia lagun. Vale. Iru errege maiakin askotan naiz jardun. Bertako ahots denak nik ditut ezagun, premizkoa da eta hau zaindu dezagu. Ze klipa gehatu dan kolega. <laughs> Ez baina eske que egitan, eske que oso nagdia, oza sea, oso nagdia, oso nagdia, oso nagdia. O sea, A habían casualidad de... Bueno, sabían... Casualidad de toda la... Bioc. O sea, yo ver tenía ahí es que eso es una día. Estaba a punto. Ya está.